Ni Mikel naiz, Gasteizkoa naiz, 23 urte ditut, eta, bueno, pedagogoa naiz, eta orain bukatu dut orientatzaile izateko masterra, eta, bueno, bideoak igotzen ditut Mikelekin, sare sozialetara. Ni bai Mikel naiz, 22 urte ditut, eta magisteritza nabil ikasten, eta hori, ja daramagu iraietik bideoak igotzen. Duela 2 urte, modazko bideoak igotzen genituen beste kontu batera. Eta ja espertu ginen horrelako bideotaz, eta egon ginen urte bat SBs igo gabe. Baina gero bueltatu ginen Mike Sportsekin, eta bueno, orain arte, eta oso ondo joan da, eta oso pozik. Hasieran, bueno, hobi bezala, baina igual etorkizunean zerbait handia bihurtu alzala pentsatzen ginoan, eta ointxe gauz prozesuan, ez? Ointxe hobi bat da, ikasketekin gabiz, baina igual etorkizunean alda izan lan bat. Hori da. Bueno, ni txikitatik bideojokoak asko maite ditut, eta nire lehenko kontsola Wii izan zen, eta egoten nintzen jolasten lagunekin beti nire herrian, eta nik izan naiz beti friki bat horretaz, eta ere bai Mikel eta ni jolastu dugu eskupilotan txikitatik, eta hori kirolak eta bideojokoak nahaztea, bideo berriak eta kreatiboak igotzeko. Bueno, ontxe gabiz serie berrizakin, Mike Spartikin, eta ontxe gabiz lan askokin, junbia gara ontxe gabiz Araban bideoak grabatzen. Junbia gara horra arte, grabau eta denbora eramaten digu, eta bai editatziak eta holan denbora asko eramaten digu. Baina Mike Sportsekin gustora gauz grabatzerakoan askar grabatzen dugu, eta Mike Spartikin bai gustora gauz, baina luzia hitzen da. Bai, lan asko da. Gainera, kotxean daukat dadu gigante bat, eta ez da sartzen, eta, bueno. Eta kotxean algara jun, 3. Hiru bakar, bueno, 4, baina, bueno. Wii Sports izan zen superventas bat Wiikoa, Wii da kontsola bat, eta Wii Sports zen bere joku ospetsuena. Eta uste dut, 1 milioi bideojoku saldu zituztela, Wii kontsolarekin zatozelako. Eta da, jolasteko inorrekin daude 5 kirol, beisbol, tenis, bolos, boxeo eta golf. Eta hori, bazen zure amamarekin jolasteko, lagun batekin, inor jolastu ahal zuen bideojoku bat. Eta hori gutxi gora bera hori da Wii Sports. Wii Party, bai Wiiko joku bat. Seria da, jolas horietara bizitza realian jokatzen, azkenean. Wii Sportsakin itzen dira kirolak, dirala 5 kirol, baina gero guk aldoguin edozein kirol eta Euskal Herrikoa bai. Hori da. Gero egin ditugu pila kirol, egin ditugu 40 baino gehiago. Orduan. Nahi dugu fokua hor jartzea eta jendeari, Euskal Herriko kanpoko jendeari erakustia, hemengo kirolak nahiko deigarriak dira eta ikusgarriak dira. Eta gainera, eskupilotan jolastu dugunez bizitza guztian, badakigu zedan, eta jendeak pentsatzen dugu eman behar dutzala oportunidade bat. Bai, eta gainera hemen egiteko errazak, ez da gara mugitu behar beste lurralde batera egiteko kirol bat. Hemengoak dira eta orduan kontaktua egiteko beto. Orokorrian superonak, bai, oso onak. Gehienak, bate hon bat esan jonaz, adibidez, saldizan ipikain ginoanean, salditik jauzin ginen. Hostia, terrible. Deskontrolatu zen saldia eta berore ginen, baina, hori izan zen tremendo. Ez. Normalean, 199etan oso gustura goten gara, esperientzia ezin hobea, jende oso da jatorra, orduan. Batzutan pasau jaku, igual jutia
gelditzat pertsona batekin o klub batekin eta jutia eta ez agertzen jo ez. Igual tokau jaku bi aldiz o. Bai. Baina, bueno. Hitz egiten dugu klubekin, igual eurek hitz egiten digute Instagrametik edo Gmailetik, o bestela gu interesatuta bagauz kirol batian, guk hitz egiten dutzagu klubari. Eta edo bestela bebai lagunekin. Lagun batek egiten bada eskolaritza, besaten dutzagu hitzeko eta... Lehenengo bideoak horrela ziren, lagunetekin, kirolak, eskupilota egin duguna, baina gero ja, kontaktuak egin ditugu eta editzen digute, egin nahi duzu ez dakiz zer? Bai, beti bai. Gehienetan horrela da, idazten digute Instagrametik, etorri nahi duzu egitera sokatira ez dakiz zer, daukagu talde bat, eta joaten gara eta egiten dugu bideoa eta oso gustora. Jarraituko dugu bisak igotzen, baina emango diogu garrantzia gehiago Maiki Spartiri. Hori da. Denbora pila bat goia pentsatzen ideia honetan eta lan handia dugu proiektu honetan eta ontsa gabiz bosgarren eguna igotzeko. Eta bota dugu dado gigante bat, bere kotxean eramaten dugula, junpea gara herri batera, da Euskal Herriko mapa, Euskadiko mapa, eta dadua botetzerakoan zenbaki bat tokatzean, salto itzen dugu herri horietatik. Hori da, egun herri daude. Guk aukeratuta, Bai. Da Arabatik, Bizkaira eta gero Gipuzkoara. Eibar dago. Eibar dago, lasai. Eta herri horietan inbi dago mini joku bat, eta ondo itzen badugu, irabazten badugu, premioak eukingo ditugu eta bestela zigorrak. Gidoeak bion artean egiten ditugu, batzuetan zuk gehiago egiten dituzu, hasten dituzu eta gero ja modifikatzen ditugu bion artean. Eta gero editatzean ere bai bion artean. Nik lehenengo zatia beti egiten ditut, hasiera eta kirola azaldu eta hori. Eta gero ja jolasten eta bukaera Mikelek egiten du. Eta bai ideiak, serie berriak pentsatzeko eta bion artean pentsatzen dugu. Eta bai denbora librean, igual gabiz afaltzen eta ideiak etortzen jaku eta beti komenta bitzen dugu lako gauzak. Bai, beti gaude pentsatzen ideiak, hobeto egiteko bideoak edo beste gauza berriak pentsatzen, beti. Ez gaude elkarrekin beti hitz egiten dugu. Egunero eta, bueno... Bai. FaceTime ez o llamada normalak ginez, gabetan ideiak partekatzeko. Bueno, gehienak bai. Ikasten dugunez denbora gehiago daukagu, baina ere bai pila bideo egin ditugu astelenetan edo astean zehar. Astelen arratsalde batian, ez dakin nora jun, grabau eta gabian buelta etxera. Eta aurrengo egunean lanera edo ikastera, orduan matada asko egin ditugu. Gustatzen zaigu, egiten dugu bideoak gustatzen zaigunak, orduan ez da... Batzuetan ez zaigu asko, pizka bat, kepereza tal, baina normalean... Gero gustora egoten gara beti, eta bideoan emaitzakin bebai, gustora egoten gara. Gero editatzea ere bai, lana da, baina gero ondo geratzen denean, decimos, ze ondo tal. Bueno, eukin ginoan ez modako kontua, lehen sekagun 34.000 jarraitzai eta basekigun gutxi gora bera nolakoa esan eta nola funtzionatzen duten sare sozialak. Baina egiza da, bide hauekin dakagula reperkusioa handizagoa Euskal Herri zen. Eta orduan jendeak idazten digu, kaletik zerbait esaten digu eta gustora gauz jendeakin, ez digu lotzarik ematen bideoak igotziaz ez ebez, eta hori, basekigun gutxi gora bera nolakoa esan, eta holan espero ginuan. Hori da. Bueno, esan nahi dugu Gasteizen ailegatzen garenean, Maiki Spartiren seriean, zerbait handia egingo dugula jendea etortzeko.
Orduan, animatzen dizuegu etortzera, ze oraindik ez dugu esan zer izango den, baina oso handia izango da eta uste dut zuen gustokoa izango dela. Eta presentzialki Bai. halko Etortzera eta bai, hori da. Guri ezagutzera eta egotera gusto.